Hiru arerio zituen gainean, lehenengo keinuarekin, lehenengoa gainditu, besteari zer egin dion. Horri guztien jokalari gaztei dela baita ez. Hor jarraitu den behar du beste atzelari bat ekarri eta gero atzekoari ipini. Eskal normalean hor jarraitzen askatasun horrekin atzelari bat beti itortzen da. Zuloa tapatzena eta bat emata askatuta gelditzen da ez. Eta ari ipini ez. Hor dago, irutzi zaitu hor dagoela bizka bat. Real Unionen aldetikan bi egaletatik. Eta harritzekoa da, ez aprobetxatzea beste egala. Gauza berdinerako, jakinda Zuhaitzek badaukala txartel bat, ez? Eta handikan jokatu beharko luke, ez? Ez dakit. Eta Kero eta Rebolloren artean sekolako talkasoa joa dago, Rebollok aterako du falta. Hortxe, abantaia Oterminek, baina asko itxaron du, Zarauztarrak, azkenean gutxi falta izan zaio Lemoako Enekori baloi horretara iristeko. Erasoan jarraitzen dute bizkaitarrek eta falta. Eskubialdetik aterako du orain Lemoak. Arriskutsua. Lehen hain urrutetik ateratako falta arriskua sortu balima da. Lehen gerturagotik arrisku gehiago. Markel Robles egin diote falta. Eta areatik gertu aterako du Enekok. Aurrekoan barrura sartu da Eneko, erramate bila Rebollok atera duelako, orain honetan berak aterako du Rebollo area barruan. Lemoako 6 jokalari eta epaileak txistua jodu, pake pixka bat eskatzeko. Apraiz, Eneko Romo, dena berriketan. Eneko atera du, bebetik aizki, Real Unionek urrundu, Mendinueta zer egiten duen etxekoak irtetzen ari dira, Iker Alegrek moztu, Zuhaitzek gora, Juri, kendu indio Markelek, Jurik berreskuratu, Eneko begira nunda bilen zentrala, falta horietan erramate bila igotakoa, eta ez zer ikusi epaileak, atera du Real Unionek, Mendinueta atzera jokatuko du atezainari, Alkalde gora, Orbogozok ikutu, Laderok buruz atzera, Otermini. Pake pixka bat ipintzen. Atzekalde horretan. Eneko Romo. Ezin du, motzean jokatzen duenean ezin jokurik lotu Real Unionek. Eta baditu jokalariak gainera. Hau badakitela. Hor pasea Rebollok barrutik zuen, Markelek aukera hori eman diolako. Zer egin du horra Lamok, nahita? Ondo. Baina ondo atera zaio. Ez dakit, zer nahi zuen? Antzuxa margeratu zaio, baina ongi atera. Ez dut uste nahita... Ez dela? Ez. Aurreko jokaldi horretan zu. Komentatu zu ez Rebollok zakon pasea. Erresa gainera argia. Erresa, sakontasun pixka bat eman jokoari. Lerroa puskatuta gelditzen da Markel Robles bakarrekan sartzen zen. Agian, mendik erresago ikusten da, goitik, baina... Pinganilloak egin bergo. Ondo Alegre. Zer egiten duen, jaurtitzen saiatu da kornerra. Ezkerraldetik kornerra aterako du Real Unionek. Haserra Aitor Larrazabal, lehen iradoki garria izan da benetan, falta jaurtiketaren ostean, aulkiari eman dion kolpea, ezinak eragindako kolpea, eta errepikatu du, gezurra dirudi hontaz hitz egin dugu eta. Kerok aterako du. Hortxe ez da txarra, Alkaldek urrundu, Orbegozok urruti ipili du baloia, Rebollok ikutu du buruz, Castellanok zer egin dio, ez dakit? Ez errez. Horixe dio epaileak, luzo jokatu du Real Unionek, Zuhaitz Gurrutxaga. Mendinueta eta Zuhaitz berriro. Solaun. Zuhaitz. Baloia gora. La Cruz. Orbegozo, Azpeitiarrak ondo eraman du, arean sartu da. Azkenean. Atezainari Otermini iritsi zaio. Aserre Xixa Otermin kolpea jaso duelako. Baina hor 3 atzelari zeuden. Eta horreka horretan bat iruren aurka bat horrek irabazten du. La Cruzek falta egin dio gainera. Ondo, Orbegozo ondo baloi horren bila eta gaina
borroka horretan, atzelariek kaskar, oso kaskar. Eta Real Union gaizki berriro. Eta Lemoa bere partidua egiten. Eta Lemoa partidua aurrera joan bezala eta jendea pixka sartzen haste balin bada, bere etxeko taldearekin. Aukerak irabazteko azkenean. Gol aukerarik ez du izan, baina poliki itzaltzen ari da. Itzala zelaia hartzen ari da bezala Real Unionen jokoa. Ez da argia handia, eguraldia argi gehiago izan du Real Unionen jokoa baino, baina bai arazoetan sartuko da poliki. Eta ez dakit. Gero aulkiak, Brit, Luis Mac, Carlinos, jokalari txikiak, bisiak, igual horrek emango dio beste puntu bat taldeari. Logikoa da, iruditzen zait, minutuak aurre dijoazten bezala, ja badijoazte, ja 4 minutu dira beharren zatian. Ez dakit ikusten dut Alegre, ez diola zer txore egiten, jaramonik egiten handikan jokatzeko, eta Geoiz Gurrutxagari ez dio minik egiten, igual beste zerbait bilatu beharko du. Alde horretatik ez? Eta ikusiko du, ze movimento egiten duen da, zanek egiten duen duna. Zai daude, bi entrenatzaileak, jokalari asko, berotzareketak egiten, baina oraindik ez erabaki. Hor da Aitor Larrazabal. Eta egin berri du izetak jokalariak. Markel. Alboko sakea Kerok aterako du. Alamo. Kero, erdiratzeko aukera ona, jaurtiketa egin du Alkalde, atezainaren eskuetara. Lehenengo jaurtiketa Real Unionena, handela gutxi enekorena ikusi dugu. Baloiona Alamorentzat, ea zer egiten duen, igordu aurrean, buru altxatu bi aldiz, erdiratu, bigarren zutoinera, ez da inor. Goikotxeak jasoko du baloi hori, atzera jokatuz, Iker Alegrek ezkerrera hor da Juri. Zeleiak ez du askotan laguntzen, bako baloietan. Juri. Erdiratu, kornerra beste bat. Eta badoa Kero, alde batetik bestera kornerra ateratzea bitartean hor, aurreko jaurtik eta horren errepikapena. Eta zeina lehenengo baloiak gelditu duena, izango genuke, partidukoa. Lehenengoak atezaina. Horrek korner batean utzi egin duen baloi hori. Lehenengo zati guztian. Bai. Zuaitzek Gurtxagak eman dionara kornera juntzaiona hori gelditu ere egin, oseak. Lehenengoa. Eneko eta Goikoren arteko ikamika bultzaka da mandi hor. Eneko Goikotxeari aserre, atezainaren aurrean jartzen delako debakoa. Markele kanpora berriro beste korner bat. Hortan bai korneretan bai nagusitzen ari da etxeko taldea. Zalantzari gabe. Eta beste baloi bat hortxe geratu da. Atera du beste behin. Berriro Lemoak urrundu, Alegreren jaurtiketa, Orbegozo kurrundu, Castellano. Kero, beste galean orain. Eneko Romok, Goikotxeari utzi nahi zion, Alamo. Jende asko du erasoan orain Real Unionek, ezkerrez Alamok erdiratu. Eta uste dut, Eneko Romo bai, baina Alegre ez dut uste jokozkanpo zegoenik. Hor, baloia irtetzen denean ez da ikusi behar uste Real Unioneko bidean, Real Unioneko jotzen duela buruz. Biak, jokozkanpo jonan. Bai. Eta bestela ere, ikutzen duena, ondik eta hundiagoa da jokozkanpokoa. Horregatik, pentsatut, atzetik sartu dela Alegre. Baina esmatu egin du Marrazainak, hobeto. Ladero, Orbegozoren presioa. Laderok zuzenean kanpora inork ikutu gabe, alboko sakea Lemoak aterako du. Bigarren zatiare aurrera, 18garrena beteko da berehala. Lemoa erasoan kornera. Horren bila junda, Rebollo aterako du. Etxeko jokalari guztiak atzean defentsan atera dute kornerra, ez dago errematerik. Alamo eta Igor alde derra baten pausuak eta bestaren pausuak eta txiki azkarra.